Gure aurrari bere lehen nortasun agiria egiterakoan izan zen arazoa. Gure kasuan, egoerak behartuta egin behar izan genuen nortasun agiri hori, senide bat espetxean bisitatu ahal izateko, eta horrek dagoeneko kriston kontrasana sortzen zigun. Hau da, aurra erregistratu behar izatea inposatua den nazionalitatearekin. Eta kontua da, bere jaiotzagiria euskara hutsez egitera baki genuela, hemen herrian, Altsasuko bake epaitegian, eta agiri hori Iruñera eramaterakoan batzera bota ziguten euskara hutsez egoteagatik. Esaten ziguten itzulpenik gabe ezinezkoa zela hori jasotzea, eta alternatiba moduan proposatzen zuten edo itzulpen zerbitzura eramatea, edo eta agiria bera elebiz aurkeztea. Eta niretzat horixe da muga handiena. Herrian euskara hutsez egindako erregistro horrek inongo baliorik ez duela ikustea. Eta beste behin ere hizkuntza kontuengatik baztertua izatea oso mingarria egin zitzaidan bai. Are gehiago tartean aurra egonda, ezta.